harritu nau, oso ibilbide polita, baita gogorra ere, primerakoa. Azkarra, zendura garbi eta oso polita. Ez da oso karrera luzia, baina badako bere zailtasunak, aldapa gogorra, jaitsiera teknikotxoak, orduan bada karrera bat zure gorputza probaiteko edo, eta bai, egiz esan karrera oso politia da, giro hona gautzen da, datozen hurrengo karreretarako motivazio hori topau du behintzen. Oso gustora, konten, logi pixka bat, baina gutxiago. Eta baina eguna zoragarria. Giro polita goten da mendi, musikak eta haiz polita dela. Herrien beti bereixea eta bueno, gustora.